Musika zuzenean telebista saioaren 89. atala berezia izango da. Koronavirusak eragindako egoera larriak kontzertu guztiak bertan behera utzi ditu, eta musikariak etxean dira ere. Sortzaileak etxetik ari dira musika jotzen, sare soziala baliatuz askotan ahal duten moduan irudimena baliatuz horretarako. Saio berezi honetan horietako batzuk ekarriko ditugu gurera. Zuzeneko emanaldiak berriro noiz iritsiko zain gauden honetan, musika beti bizigarri delako. Saio honetako gure lehen gonbidatua Leiotikan taldeko Gorka izango da. Askotan ikusi dugu agertoki gainean mikrofonoa eskutan, baina oso gutxitan gitarra joz. Honakoan bere etxeko gelatik eskaini digu ezabatua kantuan, taldearen erritmo bortitzak alde batera utzi eta formatu akustikoan eskaini diguna. Gizarte honetan ezabatuak, azpikulturan kondenatuak, sistemak galtzaile izendatuak, lizentziatuak sentimenduan. Bolso izateko aukeratuak, zoriontasunaz mutilatuak, pikuot untzian ondoratuak, doktoratuak oinatzean begiak itxita oean etzan da, harimak gorpua uzten saiatzean, balio zaborrekin topatzen dira, eta gezur botilaz mozkortzen dira. Eta ez dut esango atsegina izan denik, hau bizia bada berriz asdadia, irten biderik ba alda guretzat, ur gehiegi dago itxaso honetan. Eta non da bilduko gaituen Rakel untzi hau, seme galduak hartuko dituen Rakel untzia. Begiak itxita oean ezan da, harimak gorpua uzten saiatzean, balio zaborrekin topatzen dira, eta gezur botilaz mozkortzen dira. Gezur botilaz mozkortzen dira. Haupa eta animo guztientzat. Ziztada eta Erlantz taldeari ere eragin dio erak. Azken argiak izeneko diskoa kaleatu berri dute, baino oraingoz ez dute aukerarik izan zuzenean aurkezteko. Irunek bere etxetik La Manadaren kantuaren moldaketa burutu du, gitarra eta ahotsez. Matxismoaren bidean, zenbat jende emakumean izana, zuen menpe bortxaketak sufrituz, hainbat mendez argi bat itzali zen gizonen boterez, gizonen boterez, gizonen boterez. La manada guztiontzat armada, justizia ezaren ondorio zikara, hiltzaile eta upadak dira, hiltzaile eta upadak dira. La manada guztiontzat armada, justizia ezaren ondorio zikara, hiltzaile eta upadak dira. Juega lirten, gara pizten, laguntasuna musikaz bizitzen, hilduta etxera noa, lagunak dauden baikalduta, gizon bat hurbildu zitzaidan eta zer esan, bide berdinetik joateko bere alboa, portalera sartuta bera atzetik, haren lagunak zetozen
leku beretik. Portalera sartu nahian ez esan nienik, sartu ninduten ta ez nuen ezer egitik. Zamaituko te da pentsaera, okerrera denbora doa aurrera, erloju apurtu eran joan ziren momentuan, botakai nuen lekuan zuen aurpegiak egan ezin gelditu burua. La manada, guztiontzat armada, justizia ezaren ondorioz ikara. Hiltzaile eta upadak dira, hiltzaile eta upadak dira. La manada, guztiontzat armada, justizia ezaren ondorioz ikara. Hiltzaile eta upadak dira. Sententziaren unea, justiziaren kontrara legea. Nire kondena da zure boterea, nire kondena da zu aske izatea. Gizon haiek ez dute sentimendurik, ez luket izan behar bizitzeko baimenik. Patriarkatua hiltzailea delarik, ez dugu nahi emakume biktima gehiagorik. Utzi bakean emakumezkea, zuen legea ez da bidea, zigortzen duzu hau eta bestea, eta hiltzen gaituena ez da albistea. Ezkoaz lasai badezpada, hiltzen goaz atzeraka, ez gara libre preso gara, utzi bakean gure izana. La manada, guztiontzat armada, justizia ezaren ondorioz ikara. Hiltzaile eta upadak dira, hiltzaile eta upadak dira. La manada, guztiontzat armada, justizia ezaren ondorioz ikara. Hiltzaile eta upadak dira. Egoera berezi honez formatu bereziak probatzera ekarri ditu zenbait musikari. Horietako bat da Arrasateko Sala. Depotez taldeko kidea bakarkako formatuan ikusi izan dugu sarean azken egun hauetan guztietan. Hainbat kantu moldaketa burutu ditu zuzenean. Horietako bat Radio Rebelde da, The Vamos Show taldearen kantu zarra. Haupa, bueno, niri be heldu jatordua, naiz eta ez izan oso partaide. Ez nagoen imaginoko inoiz zingo nabenik gitarra klasiak online, baina moldatu beharko gare, goera sorontara eta danon artean aurrera irten. Ni hemen bakarrik, hor batzuk imaginatzot bebai, ez batzuk ez, zuentzat kantu bat, den balditza egiten dara. But you are not alone. When you are lost and solitary, you know I never found a way. I ain't your friend till the end of time, until the towering police day. It's been a long, long time for us now, and I will always care for you now. You ain't no more being your own and alone. No, you are not alone, and you are not alone. Radio Rebelde, Radio Rebelde, welcome to my own. You are on your own. Radio Rebelde, Radio Rebelde. If you are tired out on board, you know I never let you down. Remember how we feel in love. Remember this is our town. Yeah, now we're still for you now, and you know we're long gone now. That you will no more bearing your own and alone. No, you are not alone. You are not alone. Radio Rebelde, Radio Rebelde, welcome to my home when you are on your own. Radio Rebelde, Radio Rebelde, yeah.
Esne Beltza taldeko bateria jotzailea da gure hurrengo gonbidatua, Iban Zugarramurdi. Bere etxeko ganbaran duen bateria astintzen dabil azken egunotan, Esne Beltzako kantuak errepasatzeaz gain, hainbat bertsio ere egin izan ditu bateria jotzen. Honakoa, Rein Sagaiz de Matxein taldearen kantu mitiko bat da. Bakarka abiatu zuen bere musikabidea Natalia abeslariak bere etxeko gelan. Denborarekin banda osatu eta disko eder bat grabatu zuen Garate estudioetan. Honakoan bere etxeko logelara itzuli eta bakarkako kantu eskaini digu, Metroak izenpean. Pareten artean badirudi ez dakidala bereizten errealitatea deno guztia. Kalera irten nahi dut aire garbia sentitu oraindik geratzen bada. Pantailan nahiko nuke hautsi eta pare hartuek izan bere ala. Bertuko ditugu metroak, berpiztuko ditugu musuak, lagunekin tragoak aiton, honekin besarkadak. Bertuko ditugu nolabait urkitu ditugu entretenitzeko era ezberdinak. Eszenatoki bihurtu dira inguruko balkoi guztiak. Deskubritu ditugu etxe akordeta txoko berriak. Urruntasunean gertu sentituz maite ditugun guztiak. Bertuko ditugu metroak, berpiztuko ditugu musuak, lagunekin tragoak aiton, honekin besarkadak. Bertuko ditugu metroak, berpiztuko ditugu musuak, lagunekin tragoak aiton, honekin besarkadak. Apurtu metroak, berpiztu musuak, lagunekin tragoak aiton, honekin besarkadak. Apurtu metroak, berpiztu musuak, lagunekin tragoak aiton, honekin besarkadak. Artz taldeko Beñatek ere zenbait kantu eskaini ditu etxetik. Pasaden urtean kaleratu zuten Gauekoak izeneko lan ederra, eta honakoan diskoari izen ematen dion kantua eskaini digu formato akustikoan. Gauean ezkutatzen gara, mustrorik zitadenak, kalte garestionak, bihotz handienak. Pare bat abesti honen truke, dantzan jartzen direnak, gauekoak, gauekoak. Gauetan akordek badute zer
paretetan, zure izaren artean. Gauean izkutatzen gara, mustrorik zitalenak, pare bat akordeonen truke, dantzan jartzen direnak, betiko hartaziei, koskatzen ibiltzen direnak, gauekoak. Gauetan akordek badute zer esan, gelako paretetan, zure izaren artean. Makonak taldeak ere arazoak ditu entseguak egiteko, bakoitza bere etxetik ari da sortzen, urrun egon arren elkarrekin beti ere. Joseba abeslariak harmonika, gitarra eta hotsekin jau digu honako kantu hau. Berarekin dantzatzen, bizitza sufritzeak mereziote du, erosotasun honekin ez konformatu, zure grazioarekin herri honeko da irabazita du. Eta rebeldea realitate tristea aldatzea zen zure xedea. Urteak joan arren gauzak berdin daude, merezia dituetan da itxoite. Zure garaiak joan zirela, baina orainik esu zara. Atxa eta humorerik ez dadia falta. Berarekin dantzatzen, bizitza sufritzeak mereziote du, erosotasun honekin ez konformatu, zure grazioarekin herri honeko da irabazita du.
Etxean sortu izan ditu beti kantuak, Hiri galduak taldeko Josuk. Lehen eta orain ere. Honakoan kantu berezi bat egin du egoera berezi honen aurrean, eta beste hainbat instrumentuekin nahastuz kantu ederra hau sortu digu. Biko formatuan abiatu zuten musika bidea Oki de Farfalla taldeko Odei eta Mirenek. Talde formatuan ari dira azken garaietan, baino egoera berezi honetan biko formatura itzuli dira etxeko goxotasunean Porlanes Aze kantuaren moldaketa bat eginez. Amestutako destinuetatik guztizat irentsi egin hau ahanztura matxinatu intzaizkit oroimenak matxinatu intzaizkit otzan egin baitie Itxasola bainkorrean, mina nora ezean, desagerrarazi ditut zelatan zeuden lekukoak, bunkerra resiz bete nire mendimagalak, Porlanes Aze orbanak, Porlanes Aze orbanak, matxinatu intzaizkit oroimenak, matxinatu intzaizkit otzan egin baitie irribarreka. Askotariko emanaldiak ikusi izan ditugu azken aste hauetan guztietan.
Niña Koiote eta Txiko Tornado bikoak bere etxetik jo zuten kontzertu berezi bat internet bidez eta streaming formatuan. Indar zipitzi galdu gabe, taldeak gogor ekin zien instrumentuei. Hemen lagin bat. Temo haber vivido mi vida como si ello fuera un simulacro, como si yo tuviera el don de vivir por mí 2 veces, de haber dejado a un lado la que importa en prenda de una vez futura y haber malgastado en borradores la presente.